Guztiok ezagutzen dugu Gandhi, baina askotan, ez dakigu zer egin zuen ez da zergatik. Ez violentzia aldarrikatu zuen, bai, eta horrekin Indiako independentzia lortu zuen, bai. Baina, zer zen Gandhirentzako ez violentzia? Zin izan zen bere filosofia? Jean-Marie Muller oso ondo azaltzen digu bere liburuan, Gandhi, la sabiduría de la no violencia. Lehenik eta behin, jakin behar dugu, Gandhi ez zela lehena izan mugimendua bultzatzen. Tolstoiren, El reino del Dios está en vosotros irakurtzean, erlijio kristauean, ez violentzia aldarrikatzen zuen beste pertsona bat ezagutu zuen, Nazareteko Jesus. Jesusek, bere bizitza osoan zehar, maitasunaren legea zabaldu zuen, eta bere heriotzari aurre egin zion, bere sinesmenak baztertu gabe, ez violentzian sinisten. Horregatik, Gandhirentzat, Jesus izan zen ez violentziaren erresistente handiena. Gandhik ordea, zioen ez zuela erlijio berri bat ikasi, baizik eta bizitzeko era berri bat. Izan ere, ez zetorren bat kristauekin, ez zituztelako Jesusen mezua jarraitzen, desnaturalizatu zituztelako. Horrela izan ez balitz, ez lirateke kristautasunaren izenean egindako hainbeste tragedia egongo. Gandhirentzat ez zen kristautasuna txarra izan, baizik eta kristauak. Berarentzat, erlijioak ez ziren jainkoaren obrak, baizik eta gizakiarenak. Erlijio guztiak ia egiazkoak zirela sinisten zuen, baina gizakia imperfektua zenez, ezin zuen perfektua zen zerbait transmititu. Arrazoi horregatik esaten zuen erlijio bat ezin zela beste baten gainetik egon. Era berean, Gandhi, pentsalari asko bezala, egiaren bila ibili zen bere bizitza osoan zehar. Egia hori, maitasunak eta ez violentziak osatzen zuten, eta egia jainkoa bera zela sinisten zuen. Baieztapen hori, ordea, ez da nahastu behar jainkoa egia delarekin. Kasu honetan, jainkoaren hitza guztiaren gainetik jartzen delako, dogmatismo eta fanatismoan erortzeko arriskua sortuz. Gandhik erlijioaz hitz egiten zuenean, ez zuen egia dogmatikoak defenditzen zituzten teologiaz hitz egiten, baizik eta egia bilatzen zuen filosofia batez. Eta bere ustetan, gizakien eginkizuna zen bilaketa horretara haien bizitza egokitzea. Era berean, era autonomo batean bakoitzaren kontzientziak esandakoari jarraitu behar zitzaiola zioen. Hori baitzen egiaren ezagutzarako bide bakarra. Baina jarrera honekin arazoak ere sortu zitezkeen, pertsonak erratu daitezkelako edo pentsamendu ezberdinak izan ditzaketelako. Kasu horretan esaten zuen Gandhik ez dela inoren egia inposatu behar, eta are gutxiago violentzia erabili behar. Tolerantzia eta ondorioz ez violentzia jartzen zituen egiaren bilaketa horretan klabe nagusi bezala. Gandhik ordea, ez zuen pentsamenduko egia bakarrik bilatzen. Ekintzak ere justuak izan behar zirela esaten zuen. Egia, azken finean, ez zen bakarrik egiazko pentsamenduen bila joatea, baizik eta ongiaren bila joatea ere. Honekin esan nahi zuen, kausa ona bazen ere, ezin zela metodo txarren bitartez lortu, hau da, metodo violentoen bitartez. Gandhiren idealak utopikoak iruditu al zaizkigu, eta ez errealak. Baina, bi gauza argi daude, lehena, violentziak violentzia gehiagora eramaten gaituela. Eta bigarrena, Gandhik bere ez violentziaren pentsamenduarekin Indiaren independentzia lortu zuela. Horregatik, ez dut ulertzen zergatik ez dagoen munduan Gandhi bezalako pertsona gehiago. Mundu honek beharrezkoak baititu.